Eguerdian zestapuntako Eusko Label Winter Series txapelketaren 3. edizio aurkeztu dute Gernikanen. Diego Álvarez de Arkaia. Maiala da, Gernikako Jaialei Winter Seriesa aurkeztu dute bere 3. edizioan sartuta inoizko ikusmin handiena sortu du. Urriaren 30an hasi eta otsailaren 18an bukatuko da. Hortik aurrera 16 jardunaldi, astelenero EITB baten 10:30 aurrera. 16 pilotari dira, 8 bikote, baina oraindik 8. zein izango ote den jakitea falta zaigu. Astelen honetan 23an jakingo du txartel hau nork irabaziko duen, ze bikote jantziko duen kamiseta hau. Beraz, urriaren 30tik aurrera, astelenero itzordua EITB baten 10:30 aurrera. Jendea dauka, necesidade hau ikusteko, jende jarraitzen du etxetik ere bai, eta bueno, gu pelota baldin badago bai telebistan edo bai kalean edo bai jendearen ahoetan, oso pozik egoten gara horrekin. Azkenengo urteetako txapelketari garrantzitsuena, denboraldia behoin hasten da guretzako, 2. edizioi Jaialai Ligarena eta mundu guztiak irabazi nahi duen txapelketia. Pozik ez, txapelketa honetan parte hartzeko aukera izatiaz, nire retiruan azken txapelketa izati ere bai, orduan nik uste hau baino eszenario hobiagorik ez daukadala.